Prime Ministers and Presidents all over the place. But my heart lies in the Cork side and with the people in there. For Neela Mayer. Gabon, ongi etorriak gurean gaur albistegira. Irlandako historiaren zati batek utzi gaitu gaur. Martin McGuinness, Sinn Féineko buruzagi, IRA erakundeko komandante eta Ipar Irlandako biziministroa izandakoaren heriotzarekin. 76 urte zituela, gaixotasun batek eraman du McGuinness. 1972an Bloody Sandyko sarrazkiaren ostean Iran sartzea erabaki zuen, erakunde armatuko buruetako bat bilakatzeraino. Ostiral Santuko akordioetan ere bere biziko papera jokatu zuen Martin McGuinnessek. Baina hau ez da gaurko arreta puntu bakarra, izan ere Iruñean 100 lagunek Azteoirren autobus transfobikoaren aurka egin baitute. Hauek eta beste hainbat gure lerroburuetan. Fiskaltzaren eskaeraren aurka Espainiako Audientzia Nazionalak Arantza Zulueta baldintzapeko askatasunean ustea ebatzi du. Asteburuan, Oarsoaldean, Tolosaldean, Erranin, Astigarragan eta Larrabetzun 30.000 lagunetik gora parte hartu zuten gure esku dago kantolatutako herri galdeketetan. Hurrengo hitzordua Bizkaian izango da, apirilaren 2an, Busturialdean zein Arrigorriagan. Güeñes itsaso goi tentsioko linearen proiektua bertan bera ustea eskatu dute hainbat eragilek. Bihar, bestalde, gehiengo sindikalak deituta, greba izango da irakaskuntza alorrean. Sektore honetan bizi den prekarietatea eta aldirokotasuna lehen eskutik ezagutzeko aukera izan dugu hemen Hamaika Telebistan. Kiroletan, Xabi Prietok beste urtebeterako kontratua luzatu du Realarekin. Talde txuri-urdinak kapitainak Goan Club Men bezala izendatu du, kolore bakarrak jantziko dituen jokalari gisa alegia. Atletiken aldiz Kepa Arrizabalaga dugu albiste, Ondarrutarrako 21 urte zazpiko Espainiako selekzioaren deia jaso zuen, baina Pepe Reinaren lesioa dela eta Julen Lopetegik zuzentzen duen talde absolutuarekin ari da. Martin McGuinness, Irlandako historiako figurarik importantenaritarikoa hilda gaur, eritasun larri batek Sinn Féineko buruzagiaren bizitzarekin amaitu du. Urtarrian, azken agerraldi publikoa egin ostean, politikagintza aktiboa uztea erabaki zuen. Ipar Irlandako politikagintzan giltzarri, 76 urte zituela goizaldean hilda derrin Martin McGuinness. Ipar Irlandako lehen ministro nagusi, gaixo zela erretiratu zen urtarrilean, Sinn Féingo buruzagi eta Irako komandante izandakoa McGuinness. 21 urte besterik ez zituela, Irako komandante ondoko zen derrin, Armada Britainiarrak eskubide zibilen aldeko manifestaren aurkaekin eta 14 zibil hil zituenean. 1972 igandea zenura, Bloody Sunday ezaguna. Urtebeteren buruan espetxeratu zuten Irako kide izateagatik eta Belfasko Sinn Féineko ordezkari zen, Gerry Adamsekin batera izendatu zuten Britainiar gobernuarekin negoziatzeko. 74an borroka armatutik jardun politikora egin zuen transizioa eta 93an prozesua publiko egin zenean Sinn Féingo negoziazio buru izendatu zuten. 97an Parlamentu Britainiarreko diputatu atera eta Belfasko gobernuko hezkuntza sailan aritu zen 2007 arte. Lehen ministro ondoko izendatu zuten orduan, DUPko Ian Paisley, Peter Robinson eta egungo Arlene Foster ordezkariekin agenda partekatuz. Sinn Féinek bakearen berradizkidetzearen eta Irlandaren batasuna berreskuratzenen alde egindako lana nabarmendu du, McGuinnessek bizi osoan izandako determinazioa, duintasuna eta apaltasuna goraipatuz, azken arnasa eman arte. Tony Blair, lehen ministro britainiarrarekin
negoziatu zuen 1988an, ostiral santuko akordioa, Maginez bake prozesua garatzeko ezinbesteko izan zela esan du Blairrek, Maginez gabe bakea etzela iritsiko esan da. Baita, Theresa May egungo lehen ministroak ere. Euskal Herriko gatazka konpontzeko nazioarteko bitartekari taldeko kide zen Maginez, Jonathan Powellekin batera eta gertutik erreparatu zion hemengo auziari. Urte gutxi lehenago irudikatu ezin zen bake prozesua sustatu zuela esan du Arnaldo Otegik. Lehenik eta behin gogoratu laguna, pertsona, umore handiko pertsona, arrantzale porrokatua eta bere garaian Britaniar okupazioari determinazioz aurre egin ziona eta aldi berean ere Britaniar gobernuarekin bakea egin zuena eta bakearen ondorioz irekitako eszenatokian bere kudeaketa oso zintzoa eta oso garbia izan da, ekarpen handia egin du. Zoritxarrez azken hilabete eta urte hauetan jende handia juten ari zaigu, Hugo Chávez juntzen, Fidel junda, Marti ere junda, baina zentzu horretan esan behar dugu Marti beti izan zela determinazioz beteriko pertsona bat, humiltasunez beterikoa, oso duina, eta badakit ere, pertsonalki ere badakit bere gaixotasunari duintasun horrekin egin diola aurrez. Gaurkotasunak Iruñera eramaten gaitu baita, izan ere bertan Azteoir autobus transfobikoaren ailegaerak protesta ugari eragin ditu. Zuhastiko bidezariaren parean hainbat lagunek ibilgailuaren mugimenduak oztopatu dituzte eta bertatik soilik Guardia Zibilaren presentziarekin ateratzea lortu du autobusak. Behin hirian sartuta, udaltzaingoak logoa izkutatzera derrigortu ditu Azteoirreko kideak eta Sarasate pasealekuan istiluak izan dira. Bertan, parlamentuaren aurrean hainbat lagunek aniztasuna eta transfobiaren aurkako mezuekin autobusaren bidea oztopatu dute eta Espainiako poliziak esku hartu behar izan du. Bere ihesaldian ibilgailuak artatua izan behar duen neska gazte bat harrapatu egin du. Iritsi da Iruñera Azteoir taldearen autobusa protestekin egin du topo eta erakunde nagusien argulloekin ere. Adierazpen askatasunari mugak jarri dizkiotela salatu du Azteoir talde ultrakatolikoko presidente Ignacio Arzuaga. Vamos a presentar un manifiesto, una petición dirigida a todos los grupos políticos pidiendo que se respete la libertad de expresión de los ciudadanos que no compartimos esa ideología de género. Esta campaña que lanzamos para exigir el respeto a la libertad de los padres, para educar a nuestros hijos conforme a nuestros valores, se ha convertido en una campaña a favor de la libertad de expresión. Hay ciudadanos que tienen una determinada ideología, que es la ideología de lo políticamente correcto, el discurso único de la ideología de género. Nosotros lo respetamos, exigimos que se respete su libertad de expresión, de la misma forma que exigimos que se respete la libertad de expresión de los que creemos que el sexo biológico es importante, ¿no? Con independencia de que respetemos a los que crean que el género es lo único importante, ¿no? Zuhastiko ordaintokian adierazpenak egin dituzte eta Iruñera bidea hartu dute ondoren. Zailtasunak izan dituzte protestara hurbildu direnak bidea mozten saiatu baitira. Iruñera bidean ere, sarreran, udaltzainek geldiarazi dute autobusa. Bilgune feminista, Lab sindikatua eta Katxalinguneko kideak izan dira. Argi eta garbi esan nahi dugu Nafar gobernuak eta udalak gure alde egin dutela eta saiatu direla autobusa gelditzen. Gauza da, izan da gobernuko delegazioak onartu dutela autobus hau hemen egotea gaur. Orduan abisatu dute bai, polizia, Guardia Zibila eta Polizia Nazionala izan dute beraien babesa ona etortzeko. Hori argi eta garbi esan nahi dugu. Bestalde, jendeak gurekin elkartasuna adierazi nahi badu, gaur atxaldeko 8:00 Golen Baionan pasako dugu transita bana eta aurkeztuko dugu zinegoak eta nahi dugu elkartasuna adierazi nahi badute gurekin etortzea eta areto hori betetzea. Hori argi eta garbi.
Eta, eskerrik asko etortzeagatik, badakigu hau Azteoirren ematen diegula, beraien ospea, fama eta publizitatea, baina argi eta garbi ere esan nahi dugu Krisaliseko kanpaina bizirik dirau eta hortxe jarraituko dugula. Eta hori, plataformako kideak, Katalingune, Katalingorri eta kolektibo guztiak. Hoixe da, azke aurreko manifan, konbokatu genuen manifa handi bat, eta 2000 lagun elkartu ginen ere Nafarroako Iruñako kaleetan, argi eta garbi esateko, eta bestalde Nafarroan eta hainbat udaletan sinatu dira deklarazio transfobia, homofobia eta lesbofobiaren aurkako deklarazioak. Nafarroa lurralde homofobia eta transfobiatik libre. Hori sinatuta dago, instituzioak sinatu dituzte. Eta ez dakigu zergatik hemen dauden polizia eta guardia zibilen eta polizia nazionalaren babesarekin. Ez dugu ulertzen. Lotsagarria da. Izki guztiak estali gabe ezin izanen zutela hiriburuan aparkatu jakinarazi diete udaltzainek. Letra guztiak estali eta parlamentura hurbildu dira ahalik eta gehien. Jendetza urreratua zen ordurako Sarasate pasealekura. Autobusa alde zarrera hurbiltzen ahalegindu denean tentsioa sortu da. Arrautzak jaurti dizkiote autobusari eta autobusa bera ihes egiten saiatu denean aurretik eraman du protestan ari zen neska bat. Oinaren gainetik pasa zaio autobusa. Autobus hauek ezin dira publikoki hirietatik joan, eta ez dakit uste dut hau ez dela espresio libertaterik ez da ezer, uste dut dela hori gorrotoa, jendeari nola bizi behar duen koartatzea, eta guzti horren kontra hemen gaude. Etorri gara ikasle batzuk honen kontra egitea, zeren uste dugu hemen Nafarroan ez garela autobus horrek ezaten duen bezala, eta mezu horren kontra egiteko. Orduan etorri gara, hasiera batean egon den momentua oso ambiente honakoa izan da, oso pazifikoa gainera, beti lemekin eta gero ja etorri denen autobusa igo dugu pixka bat volumena hori normala den bezala. Joseba Siron Iruñeko alkateak esan du, adi egonen direla autobusak ez ditzan mezu transfoboak erakutsi. Izan ere gogora ekarri duenez, halaxe dio araudiak ere. Gainera, gaitzetsi egin du oso sentibera den gizartearen zati baten kontra kanpaina egitea. Nafarroko gobernuak era berean arbuiatu egin du elkartearen jarrera eta autobusarekin egiten ari diren kanpaina. Guztientzako giza eskubideen errespetua nahi duela azpimarratu du gobernuak, baita transexualentzat ere. Ez dugu ulertzen. Eta oso mingarria da. Eta beraiei ahotsa eman diogula, bai, baina denok dakigu fasistak daudela, ez? Badakigu herri honetan segertatu den. Positiboki, Krisalisen kanpaina aurrera dijoala, bizirik dagoela, eta transexualitatearen errealitatea gerian geratu dela, oso mingarria izan da, segertatu den kuestio afera honekin, bai transexualitatea, bai homosexualitatea, eta bar. Orduan, ze baliatzen dugu, transexualitatearen bizibilizazioa, eta oro har, kolektiboaren bizibilizazioa, eta babespena. Eta hori izango litzateke, ora labur bilduz. Parlamentuan agiri bat erregistratu nahi zuten Azteoir taldekoek, baina azkenean ez dute halakorik egin. Iluntzean berriz elkartuko dira Golem zinematokien parean protesta egitera, eta dokumental bat ikusteko aukera ere eskainiko dute transgeneroaren inguruan. Pues bien, lo que nos han dicho es que tiene una orden del ayuntamiento de tapar los logos. ¿Cómo medida?
Fiskaltzak eta UBT elkarteak Arantzazulo eta espetxeratzea eskatu arren Espainiako Audientzia Nazionalak abokatu bizkaitarraren baldintzapeko askatasuna berretsi du. Donostiako udalak bestalde Sara Majarena zetaren alaba Izar Euskal Herrira ekartzeko eskaera babestea eskatu diote fiskaltzari. Udaleko alderdi guztiek, Partido Popularrak ezik, eskaerarekin bat egin dute. Gogoratu, ama-alabek Madrileko atxiki zentro batetan jarraitzen dutela, bizitza normala egiteko zailtasun ugarirekin. Espetxe politikarekin jarraituz Ipar Euskal Herrian Jakes Esnal eta Xistor Aranbururen zigorren konmutazioa eskatu diote François Hollandi. Bizi osorako kondena dute Esnalek eta Aranburuk eta urten 27 urte beteko dituzte presondegian. Pertsona andanak babestu dute zigor konmutazio eskaera, Bagoaz kolektiboak gainera manifestazioa deitu du datorren larun baterako Baionan. Gasteizen, bestalde Eusko Jaurlaritzako bozeramaile den Josu Erkorekak gaiari heldu dio gaurko agerraldian, eta bertan Urkulluren gobernuak auzi honetan egindako proposamena gogoratu du. Esanez, Lakuako exekutiboak presoak gehienez euren jatorriko gunetatik 250 kilometrotara egotea dela Jaurlaritzaren aldarrikapena. Proposamena dago eta proposamen horren ondorioz eskatzen dena da 250 kilometrora baino urrunago daudenak hurbiltzea. Eta Eusko Jaurlaritzak txosten horietan jaso duenaren aritik gure planteamentua izan da 2013ko otsailean gaurkotze lan horiek hasi zirenean euren jaioterrietatik edo bizilekuetatik urrunegi zeudenak 500 baino gehiago ziren, eta orain azken gaurkotze horren ondorioz 360 bat izango dira, gutxi asko. Beraz aldaketak badaude eta irizpideak ere horratzean badaude, ez da bakarrik zenbaketa bat, baizik eta Eusko Jaurlaritzak bere proposamenak planteatzen ditu txosten horietan, baina esan bezala ez da oraintsuko txostena, ez da gaur atzo ala haren egun egindako txostena, baizik eta joan den urteko azaroan. Erkorekak berak gainera armagabetzaren inguruan hitz egin du, bere esanetan Jaurlaritza Rajoyren gobernuarekin bitartekari eta zubile lanak egiteko prest azaldu da, eta ez du baztertu hurrengo egunetan gaiaren inguruan albiste gehiago egotea. Lehendakariak esan zion eskura izan zezakeen informazio guztia bere eskura jarriko zuela eta horren berri emango ziola, leialtasunez eta argitasun osoz, horrela jokatu izan du orain arte, eta etorkizunean hurrengo egunetan ere informazio berri nabarmenik ematen baldin bada, gobernuko presidentearen eskuetan jartzeko moduko informazioa lehendakariak berdin leialtasunez eta zintzotasunez jokatuko duela, eta egotekotan, berririk egotekotan, edo datu informazio berririk egotekotan, hori guztia presidentearen eskuetan jarriko duela. Jaurlaritzak orain arte ere horrela jokatu izan du, solaskideen arteko zubilana egin izan du, eta etorkizunera begira ere bere funtzioa, bere egiteko oinarrizkoa horixe izango da. Zubilana zertarako? Lehenik eta behin, armagabetze prozesu honen irizpide nagusiak errespetatuak izan daitezen etorkizunera begira ere. Bigarrenez, nazioarteko verifikazio batzordearekin adosteko eta eurekin batera ebaluatzeko uneko egoera zein den eta nola jokatu daiteken, eta hirugarrenez, baldintzak ematen baldin badira, bere babes instituzionala emateko. Hori izango da bere papera, edo hori da egin dezakeena, zubilana helburu horiekin. Erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamikak ez du itenik, igandean 30.000 lagunek baino gehiago parte hartu zuten Tolosaldean, Oarsoaldean, Hernanin, Astigarragan eta Larrabetzun gure esku dago kantolatutako 35 herri galdeketetan, eta aurrengo hitzordua datorren apirilaren 2an izango da, kasu honetan Bizkaian, Busturialdean eta Arrigorriagan hain zuzen ere. Busturialdeko herrietan jasotako babesak irudikatzeko kanpaina abiarazi dute, eta bertan besteak beste, Jose Mari Gorroño, Gernikako alkatea, Txomin Arana, rally gidaria edo atletikeko jokalaria den Damari Segurrolak hartu dute parte. Pasa gaitezen. Gure etorkizunen begirale izetetik, protagonista izetera. Gure etorkizunaren protagonistak
geuk izan behar dugu. Zure parte hartzea beharrezkoa da. Zu beharrezkoa zala. Gure etorkizunaz hitz egiten gabizelako. Erabakitzen hasia gara. Denok gara beharrezkoak. Zure bai. Nik ere erabaki nahi dut. Nik erabaki gure dut. Eta nik. Eta nik. Erabakitzeko beharrak batzen gaitu. Horregaitzik nik apirilaren bizen parte hartu gure dut. Nik bebai. Apirilaren 2an. Guk erabaki egingo dugu. Zuk ere bai. Gai sozialetan, Kutxabank auzia bezala ezaguna den horretan, herri akusazioa osatzen duten elkarte eta sindikatuak pozik azaldu dira lortutakoarekin, baina pentsatzen dute ardura politikoak ere zehaztu egin behar direla eta delituaren bultzatzaile politikoei dei egin die aurpegia eman dezaten. Irakaskuntzan, bestalde gehiengo sindikalak greba egingo du bihar, mobilizazioak deitu dituzte, Bilbo, Donostia eta Gasteizen. Hamaika telebistan sektore honen aldirokotasuna eta prekarietatea gertutik ezagutzen duten irakasleen testigantzak jaso nahi izan ditugu. Lan baldintza duinak eta hezkuntza sistema propio aldarrikatzeko, sindikatuek grebara deitu dute biharko Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza ez unibertsitario publikoan. Aurrekontuen oinarrezko akordioa sinatuta dagoelarik, azken urteotan hezkuntza publikoan egondako murrizketak salatu dituzte. Azkeneko urteetan gutxi gorabehera hezkuntza beraren kalitatea beraka joan da eta irakaslegoaren lan baldintzak ere okertu egin dira, ezta? Murrizketak izan dira guzti hori bideratu duten arrazoia edo. Jaso ditugun testigantzetan, bajak osotasunean ez ordaintzea, ordezkoak lehenengo egunetik ez jartzea eta ikasgela bakoitzeko ikasle kopuru handia nabarmendu dituzte arazo nagusi gisa. Biharko egunean dago deitua greba ez, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoan, eta baditugu nahiko arrazoi ez, eta nik uste dut gehien eragiten diguten arrazoiak direla alde batetik ordezkapenak, ez direla betetzen lehenengo egunetik, ez? Irakasle bat gaixotzen denean ordezkapen hori ordezko bat ez dute bidaltzen 5. egunera arte, 3. arte, 6. arte, kasuan kasu. Eta egun guzti horietan ikasleak egoten dira irakasle finko gabe, eskolako gainerako langileok bete behar ditugu ordezkapen horiek eta horrek dakar, gure lan pertsonalerako edo denborarik ez izatea, ez? Irakasle bat gaixotzen denean ematen du ez daukagula eskubideri gaixotzeko, ez? Gaixotzen garenan ez dugulako 100% kobratzen. Murrizketek ere egiten dutena da, geletako ratioak handiagoak izatea, ikasle bakoitzari egin beharreko jarraipena ez izatea egokina edo behar bezalakoa. Nik 3 espezialitate ditut, eta lehenengo espezialitatea bukatu nuenetik 8 urte pasatu ziren zerrendak ireki arte. Orduan, naiz eta gu formatzen garen, zerrendak ez badituzte zabaltzen, alferrik da. Eta azkenean lan prekariotan ibili bar gara. Eta nire belaunaldiko danak, irakasle izan baino arinago lan prekariotan ibili gara. Bestetik ni 3 probintzietan nago, eta Irun tokatu zait Birritan, Bermeon egon naiz, Gasteizen, horrek ere erretzen du. Azkenean leku berri batera zoaz eta ez dakizu zenbat denborarako zoazen,
Eta hori izan daiteke kurtso osorako edo egun baterako. Telefonoaren pendiente, noiz bukatuko zaizun ordezkapena, egun batetan zaude Bilbon, beste batetan Gernikan, hurrengoan Orozkon, hurrengoan berriro Bilbon, eta horrek azkenan ez egon kartasun handia ekartzen du. Eta, lehen esan bezala, geletan anistasun handia dago, eta laguntza gutxi dagoen ez geletan ere, azkenan horrek zaildu egiten du ikasleen ikustu dute ikaskuntza prozesua, ez? Ni adibidez, erenean nago lanean, eta urte osoa daramat, modu esklusiban baratzen gaituzte egotera, orduan ezin izango nuke printzipioz beste lanposturik eskuratu, zerrendetan egon nahi izan baldin badut, behintzat, eren horretan mantendu beharko nintzateke, eta, eren batekin zaila da, hori, ez, norbere beharrak ekonomikoki asetzea. Herri ekinaldi legegilea iritsi da parlamentura. Osoko bilkuran eztabaidatu dute, baina pentsionistak martxan taldearen ekimenak ez du babes nahikorik lortu aurrera segitzeko. Finean, bi eskaera barnabiltzen ditu proposamenak. Que se complemente una pensión mínima de 1.080 euros, así como un sistema propio de protección y seguridad social que lo garantice. Duin bizitzeko aukerarik ez dute pentsiodun askok eta gutxienekoak exigitzeko proposamena da mahai gainean jarri dutena. Baldintza minimoak bizitzaren azken etapa duin egiteko. Las medidas adoptadas recortan nuestra calidad de vida y salud y se ceban especialmente con aquellas personas pensionistas que cobran pensiones de miseria. Sí. Debemos ser conscientes y emplazamos a este Parlamento Foral a que sea responsable en este sentido que a día de hoy en Navarra hay miles de personas pensionistas que a pesar de percibir su pensión tienen problemas para llegar a fin de mes, tienen problemas para entender la calefacción, enfermando gravemente, además de ser en muchas ocasiones personas que mantienen a sus hijos e hijas debido a la lamentable situación de precariedad y pobreza que se da en las empresas y en las calles navarras. EH Bilduren eta Podemos alduguren babesa baino ez dute jaso, bi alderdi horiek baiezko kritikoa eman diote proposamenari. Oraindik, eskaera horiek lortu ahal izateko bide luzea egin behar delakoan. Un primer paso para llegar y avanzar en lo que se pide en la iniciativa legislativa popular que aquí hoy se ha presentado. Una medida que, como ya se ha dicho también en otros momentos, va a tener un coste aproximadamente de 20 millones de euros. Y quiero poner una foto y es recortes única y exclusivamente en dependencia, 33 millones de euros, en lo que en 5 años el aumento de las pensiones va a suponer un gasto de 20 millones y creemos que esta es la dirección en la que tenemos que avanzar. Vuelvo a decir que estamos de acuerdo con el objeto de la iniciativa legislativa popular y que hay que avanzar para conseguir esa cuantía de 1.080 euros de pensión para poder vivir dignamente. Pero ya lo he dicho también que hay que ir paso a paso. Herri ekinaldi legegilea ez da egingarria UPNren ustez. No hay capacidad económica para asumir esos incrementos de las pensiones. Pentsionistak martxan taldearen proposamenak ez du biderik eginen parlamentuan. Proiektua 2011 urteaz geroztik geldirik egon den arren ekologia, energia eta ekonomia gaiak uztartuta Güeñes itsaso goitentzioko linearen proiektua bertan bera ustea eskatu dute hainbat eragileek. Güeñestik itsasora doan goitentzioko linea elektrikoa sortzeko proiektua berriro ere aktibatu nahi du Espainiako gobernua, 2018an eraikitzen hasteko asmoz. Enek, eguzkik, EH Bilduko hainbat ordezkarik eta garaiko alkateak prentsaurrekoa egin eta proiektua bertan behera usteko eskatu dute. Hala azaldu dizkigute proiektu honekin dauzkaten desadostasunak. Ez dauka inolako zentzunik, olako gauza bat egitea. Beraiek ematen dituzten argumentazioak ez dira baliozkoak. Azken finean, beraiek bilatzen dutena da bere negozio propioa. Ze benetan daukagun energia eta beraiek produzitzeko daukaten ahalmena da behar duguna baino bikoitza.
Beraz, guretzako ez litzateke izango energia hori. Beste aldetik, ingurunamenarekiko, pertsonekiko eta animaliak eta landareekiko kalteak eragingo lituzke. Kalte horiek benetan ez dakigu zeintzuk diren, ze ez dago benetako azterketa bat esateko zeintzuk diren kalte horiek. Baina badakiguna da ez dela inokuoa. Zeozer badakigu gertatzen dela eta holan esaten du Europako Parlamentuak eta Europako Kontseiluak ere holan esaten du. Bestelako arazoak, hemen badugu beste linea bat, txikiagoa, eta izango litzateke paraleloa. Ez dituzte begiratu kalte horien akumulazioak zeintzuk izango liratekez. Badakigu elektromagnetismoak da badaukala zeozer, arazoak sortzen dituela, esaten da ere, igual inkluso kantzerigenoak izan daitezkeela, gehien bat leusemia sortu dezaketela umeengan, baina benetan ez dakigu zelako kalteak izango litzateke bata bestearen ondoan egotea. 74 kilometrotako ibilbidea izango du lineak, 30 metroko zabalerakin eta 26 herritatik igaroko da. Izango dituen eraginak ekonomikoak ere izango direla azaldu digute. Herritar guztiek ordainduko dugu linea hau. Ez da diru laguntza bat, da diru laguntza bat herritarrak ematen dioguna red elektrika espainolari. Gure fakturan hainbat gauza ordaindu egiten ditugu, eta faktura horretan 20% da mantenimendurako edo obretarako. Hori da, kobratzen digutena guztioi eta da beste gauzen artean obra honentzako. Orduan, ekonomikoa ere bada guztiontzat. Eta da gainera ere, beraiek negozio bat egiteko. Esan dugun moduan, guk da daukagun demanda da sortzen dutena, baino erdia, beraiek beste erdia bat baino gehiago sortzeko kapasak dira, eta orduan zertarako behar dugu linea hau gehiago sortzeko, baina norentzat da sortzen duten hori, o sortu nahi duten hori, da beraiek dirua irabasteko eta beraien negozioa egiteko. Kiroletan, Realak Xabi Prietoren kontratua luzetu du beste urtebeterako. Kapitaina maila bikaina eskaintzen ari da eta urtengo denboraldiko jokalari giltzarrietako bat da Eusebioren eskeman. 400 partida baino gehiago jokatu ditu elastiko txurdi urdinarekin eta talde donostiarrak One Club Men bezala definitu du. Alegia, ibilbide osoa klub bakarrean ematen duen ikono horietako bat. Bueno, bai, urtebete jarraituko Realean, oso pozik nago, bai fisikoki eta mentalki ikusten den ere gorputza prest denboraldi bat gehiago egoteko eta horregatik jarraitzen dut. Bai, azken finean pixka dana baloratzen duzu eta gehien bat ikusita zer nolako denboraldia egiten ari garen eta mizerran ere daukan konfiantzak eraman nau erabaki hau hartzea. Zaila da hori esplikatzea ez, baina askotan esan dut, txikitatik nahi nuela Realeko kamiseta janztea eta partido askotan egiteko aukera izan duet, urte askotan darama Realean eta momentu honetan oso pozik nago zeren urte bete gehiago eramango dut, beraz oso pozik eta oso harro. Esan ez diot garrantzia handia ematen zenbakiei, baina argi dagoena da urte desente dara matzala Realean, partidu asko eta ber gehiago jokatzeko aukera dudan. Bai, momentu honetan hori da gure helburua, ez? Uste momentuz oso denboraldi polita egiten ari garela eta 10 partidu hauetan indako lana amaiera polita emati dugun eta datorren urtean bai zaletuek eta bai jokalariok Europan
jokatzeko aukera dugun. Atletiken Keparri Zabalaga dugu albiste. Ondarrutarra Espainiako selekzioko 21 urte zazpiko deialdian zegoen, baina Pepe Reinaren lesioa dela eta Julen Lopetegik zuzentzen duen talde absolutuarekin ariko da. Horiek horrela Javi Martínez, César Azpilicueta, Nacho Monreal eta Asier Illarramendirekin batera Euskal ordezkaritza osatuko du. Portugalgo 21 urte zazpikoan Kevin Rodríguez Lapurtarra egongo da. Korrika badator, apenas 8 egun geratzen dira Euskararen lasterketa herrikoi erraldoia abian jartzeko, hitzordua Otxandion izango da, jakin badakizuenez, eta gogoratu 11 telebistan jarraipen berezia egingo diogula eguneroko zuzeneko saioekin eta informazio osatua zuen ganatuz. Baina korrika ez da soilik Euskal Herrian ospatzen, munduko beste hainbat txokotan ere Euskaldunak gure hizkuntzaren aldeko ekarpena egiteko biltzen baitira, jadanik Eskozia edo Greziako irudiak ikusi dituzuek gurean gaur albistegian, eta gaurkoan Parisekoak ekarriko dizkizuegu. Eta Parisetik Bartzelonara, izan ere Kataluniako hiriburura apirilaren batean iritsiko da korrika bertako euskaletzeak antolatuta. Korrikursa izena jarriko diote aurten ere, eta parte hartzeko dei zabala egin dute sare sozialen bitartez. Ekilibristak, zuirenzle, optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bideratera gara, korrikatera gara, herriz herri garoko gara. Baerazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bideratera gara, kulturatera gara, herriz herri garoko gara. Bat izan bat, egin bat, batzuk eta batik bat, denok bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu. Argentinan bestalde 140 urte bete berri dituen Buenos Aireseko Belgrano auzoko laurak bat euskal etxeak antolatuta Buenos Aires celebra el País Vasco jaialdi erraldoi antolatzen ari dira. Bertan, diasporako hainbat kide eta zentro biltzeaz gain, arreta mediatiko eta kultural handia sortzen duen ekimena da. Aurten, Euskal Herritik besteak beste, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako kultura zailburua Jasone Agirre EH Bilduko legebiltzarkidea edo gure esku dagoko bozeramaile den Angelo Jarbide bertan daude. Eta gaurkoan musikarekin amaituko dugu, izan ere Atortxurrok 20 jaialdiko azken konfirmazioak ezagutu ditu. Horatu, uztailaren amaieran Lakuntzan ospatzekoa den elkartasun jaialdi erraldoian 80 taldek baino gehiago hartuko dutela parte. Eta azken izenen artean, Berri Txarrak, Ken Zazpi, Esne Beltza, Gobernors, Juancho Eskalari, Sorkun, Willis Drummond, Gatibu, El Corazón del Sapo, Zutagar edo Vendetta ditu. Eta gu, denbora poligrafo bakarra, bira luze eta erraldoia bukatu berri duen Berri Txarrak taldearekin agurtuko gara. Gure partetik besterik ez, mila esker eta gabon pasa. Succeed.